Eta gaurkoan Ezkaba parkearen inguruan proiektu bat egiten ari dira Iruin herriko mankomunitatean. Gaurkoan Aritz Aiesarekin hitz egiteko aukera izanen dugu mankomunitateko lehendakariarekin. Arratsalde on eta ongi etorri Aritz. Arratsalde on. Bueno, konta iguzu Ezkabako parkearen proiektua dagoeneko idatzi duzue. Nondik sortu zen horrelako proiektu bat egitaren ideia? Ideia honekin aurreko legealditik zetorren lan bat zegoen, bere garaian oso proiektu handia eta handitasunean oinarritutakoa zen, eta gu saiatu ginen beste proiektu bat hasten legealdi honetan, eta ere bat zegoen ekarpen bat eta kolektiboak sortzen ziguten behar bat. Hau da, mendia garbitzeko eta legealdi honetan hasi ginen lan honekin, eta 2015ean hasi ginen azaroaren, eta gaur orain martxoan bukatuko dugu ibilbide guzi hori, adostasuna lortuz lehenbizi, parte hartze prozesu bat egin dugu ondoren, eta orain plana idatzi eta Nafar Gobernuari aurkeztu diogu. Oso ongi. Nortzuk egon zarete honetan parte hartzen, ze udalerri daude, badakigu Ezkaba mendi handia dela, ez, eta inguruan herri desente daudela, nortzuk izan dira proiektu honen parte hartzaileak? Proiektu honetan bai kontatu dugu zortzi udalekin, inguruan dauden udalekin, gero ere bai kontzejuak izan ditugu kontutan, txikiak izan da ere oso garrantzitsuak direlako proiektuan, eta azkenik ere eragile sozialak ere kontutan izan ditugu, Sozo Ezkaba kolektiboa, Naitasuna menditaldea, eta gero beste batzuk ere parte hartu dute eta dezente gainera parte hartze prozesuan, eta alde horretatik ere oso pozik gaude. Oso ongi. Ze pausu eman dituzue behin ja proiektu eskuan izan eta idatzita egon arte, ze gauza egin dituzu aurretik? Bilerak, ze... Bai, esan dudan moduan, 2016an urtarrilean hasi ginen, egin genuen lehenbiziko adostasun puntu bat iritsi, bai udalak, bai kontzejuak, aurrekoan ere kontzejuak zokoratuak ez, baina ez ziren hainbeste kontutan izan aurreko legealdian, eta guk honetan argi genuen oso garrantzitsua zela beraiek kontutan izatea. Eta hori, udalak eta kontzejuak eta eragile sozialak bateginik aber ze ideia geneukan. Hori izan da lehenbiziko pausua, adostu, oso ideia sume baten inguruan elkartu gara mendia antolatu eta garbitzu. Hori da izan da oinarrizko adostasuna lortu duguna. Hori argi izan da, lehenbiziko diagnostiko batekin zen, eta ondoren ja diagnostiko hori izan da eta aurre iritzi bat izan da, egin genuen prozesu parte hartzailea. Prozesu parte hartzailean tailer batzuk egin ziren, egin genituen herriz herri ere bai aurkezpenak eta ekarpena jasotzeko tarte ireki genuen, bilera franko egin ziren, eta hori, herri guztietan, eta azkenean, abenduaren 2016ko abenduan bukatu genuen lan hori, eta azkenengo 2 hilabeteak eman ditugu idazten, ez? Hori dena forma ematen, Nafar Gobernuari aurkeztu ahal izateko. Lehenbiz, eta azkenengo pausua da, orain egin beharko duguna da, osoko herri 8 udal horien osoko bilkurak onartzea, eta ondoren ja aurkeztea Nafar Gobernuari, apirila edo maiatzean aurkeztuko dugu, eta hortik aurrera Nafar Gobernuak onartzea. Oso ongi, parte hartze prozesu horretan arrakasta handia izan du proiektu honek, gainera horien modan dago, ez? Ia gauza gehienetarako parte hartze prozesuak ari dira jartzen. Bai, moda eta beharra ere bai, eskartzen du gizarteak, egia da beti esaten dena, parte hartzea sustatu behar dugula, eta gero ere pedagogia asko egin behar dela, baina guk egia da oso bilera ezberdinak izan ditugula herri eta gune batzuetan. Adibidez, Ezkabako iparraldean, Ezkaba arte, Zulamain inguru horretan, behar batzuk daude, basoaren ustiapenaren inguruan, eiza dela, beraren laborreak mantentzea edo. Beste lako kezka batzu daude, hegoaldean aldiz, Berriobeiti, Berriozar, Antsoain, Atarrabia, edo inkluso Ipuina, beste behar batzuk ditugu eta ikusten ditugu, eta uhartera ere zabaldu dugu, hori da berria, astu zaite komentatzea plan honetan.
Eta, bueno, hor beste beharra batzu daude, aisialdirako eta beste behar batzuekin lotuagoak, eta hirigintzarekin zer ikusia dutenak eta olakoak, ez? Bueno, egia da oso bilera emankorrak, bakoitza ere bere puntua izan du batzuetan, agertu dira kolektibo batzuk flora eta faunarekin interesatuak daudena, beste batzuetan kirolarekin, parapente munduko jendea, bizikleta, txirrindularitza taldeak, egon da denetatik eta denetan oso aberasgarria benetan. Proiektu hau ja behin idatzita duzuela, nolakoa izango da parkea, ze eremu hartuko du? Esan ditut ia udal guziek, gu nahi duguna eremu hori zaindu. Batez ere da zaintzea eta antolatzea, hori ikusi dugu hor dagoela langa bat, hori beharra zegoen, egia da hegoaldean hiriak dauden, herri handiak dauden ingurua horietan nabariagoa dela, eta batez ere errepidearekin lotuta. Hor ikusi dugu ere geneukala lan egiteko hildo handi bat. Eta horretan oinarritu gara, nahi dugu parke hori herritarrei hurbildu eta leku goxo eta berazgarri bat izatea. Oso gertu daukagu Altxor hori eta oso, batez ere herri handietan bizi garen ontzat oso aberasgarria da. Ze erabilera emanen zaio, ikusi dugu herri bakoitzaren arabera batzuetan erabilera aldatzen dela, ez, mendiarena. Bai, noski, beharrak ez dira berdin, egualdean, iparraldean baino. Guk egin duguna da, saiatu garena da ere bakoitzaren idiosinkrazia errespetatzen. Hau da, ulertzen dugu iparraldean adibidez ekoiztea mendia eta zurateatzea, eta inkluso laboreak egin alizatea eta animaliak aberiak egotea mendian. Eta aldiz, hegoaldean uste dugu ere bai, aisialdirako aukera denez, antolatu beharra dago ze bidezkak egin eta erabili, hori oso nabaria da mendian, ibiltzen garenok oso agerikoa da, nola bakoitza bere bidea bilatzen duen, eta azkenean ere erabilera zaintzen da eta antolatu beharra zegoen. Orduan, ideia horrekin oinarri bezala hori da, garbitu eta antolatu. Osongi, gotorlekuarekin ze gertatuko da? Ezkaga mendian badakigu hor gainean badagoela leku bat oso polemikoa. Bueno, polemikoa edo aukera dena, batez ere zer dan eta zer da jende askorentzako. Inguruan gauden herriontzako bizi izan dugu memoriaren aldetik eta bizitzen dugu, zenolako oroitzapena dauden hor bertan eta zer gertatu zen. Horrekin, Nafar gobernuarekin harremanetan jarri gara ere bai. Parke bat izan da inguruan, egia da hor daukagula puntan, parke honi emango zion ginda antzeko berezi bat. Aurkitu duguna da, aldekoak direla, bai, ere ematen diela errespeto punto bat ere ekonomiko aldetik eta, baina, jaso dugunare bai da defensa ministerioa gotorlekua pasatzeko prest dagoela, orduan guk uste dugu aukera dugula eta espero dugu legealdi honen aurrera joan ala, ideia batzukin eta bestekin zerbait ateatzea. Ideia ere xume izan da, ez da behar dirutza handirik. Ikusi ditugu esperientzia ezberdinak eta gaude esperientziak gure inguruan, kasu Guadalupeko gotorlekuan, Hondarribin, oso interbentzio txikiak egin dira, diru xumearekin, eta egia da, irikitzen duzula, eta herria kontatzen duela, zer gertatu zen, zertarako erabili izan. Gurean hori nabariagoa da, eta egia da oso handia dela, baina aukera ederra dugula, eta nik uste, espero dugu, igual legealdi honetan ikustea. Beraz, horrekin zer egineko zenukete? Historiaren interpretazio ere mugat, horrelako zer? Ikusiko da. Nik uste alde batetik esan duena, ekonomikoki ere badu berea. Ni nire sentsazio pertsonala jaso dut egun hauetan, urte honetan, eta ikusitugun esperientzien aldetik, niretzat emozionalki lotzen nagoena da leku hori mantentzea alde moduan
bere garaian mantentzen zen moduan. Hau da, zu sartuan eta sentitu han egondako preso politikoak sortu bizi izan zuten egoera. Hau da, hotza, ingurua, zetasuna, ez berreskuratu Iruñeko gorterlekua balitz bezala, baizik eta mantendu hori bere garaian sortutakoa. Eta nor kontatu hori, ez? Guretzat oso garrantzitsua da. Gaur egun bisita gidatuak egiten ditu defensak eta beraiek kontatzen dute historia. Eta nik uste alde horretatik oso interesgarri izango litzake gu kontatzea. Guk esaten dudanean instituzioa, beste maila batean, gertuko herriak. Eta guk hori ikusi dugu, ez dela behar dirutza hondirik. Horretarako ez, hori bai, arriskuak ez izatea, seguruak izatea, eta lekua ere garbi izatea bisita gidatu bat egiteko. Zeren benetan ikusgarria da barrutik, ikusteko aukera izan genuen berriro ere, eta benetan ikusgarria da. Aukera dugun ikusteko. Bestalde, zenelako neurriak hartu dituzue, dagoeneko egin dituzue garbiketa eta txokuntze lan batzuk, ez? Bai, 2016an hasi ginen ere horrekin. Guretzat garrantzitsua zen zer egitea zeren ikusten genuen garbiketan aldetik ere oso agerikoa zela eta utzia zegoela. Orduan 2016an hasi ginen garbiketa lanekin, 4.000 kilo hondakin atera ditugu urte honetan, 6 hilabetetan, hori esan nahi du beharrezkoa zela. Hori ordaindu dugu inguruko udalen artean, eta hori izan da ekimen bereziena. Gero ere jarri ditugu kartel batzuk eta bide batzuk nondik igo mendira jarri dugu herri bakoitzean. Modu horretan ere jendeak badaki eta hurbiltzen denean antolatuagoa ikusten dut, parke izaera ematen hasia gara. Eta azkenik ere ekimenak egin ditugu. Auzolana egin genuen garbiketa burutzeko, ekainean, eta gero ere hasi gara lanean 2017an egingo ditugun ekimenen inguruan. Oso ongi. Bestalde, behin proiektua idatzita izan da, zein dira ondorengo pausoak, eman beharrekoak. Eta nola antzemango dute herritarrek aldaketa hau? Bai, egia da, orain tramite administratiboak epe horretan sartuko garela, osoko bilkurak onartuko luketelako, hola bada, martxoa apirila bitartean, hortik aurrera guk Nafargo Gobernari emango diogu proiektua lanketa egiteko eta onartu ahal izateko, eta bitartean berriro ez gara geldirik egongo 2017an egingo ditugu ekimenak. Hau da, garbitzen jarraituko dugu, klabea delako, ere antolatzen jarraituko dugu, margotu behar ditugu Nafarroko Mendi Federazioarekin batera bide batzuk, GR famatu hauek, gero ere ihesaldiaren GR-a sortu berria dena ere margotuko dugu, horretarako izan tailer bat orain dela aste bi, eta ere egingo dugu auzolan bat, eta ideia dago argazkilari rally bat egiteko urtearen bigarren partean. Beraz, gauza esente dituzu, ez? Osongi. Bukatzeko finantzazioari dagokionez nola zabiltzate? Beti ibiltzen dira... Bai, bauka berea, honetan hasi ginenean ere lortu genuen adostasuna hain xumea eta hain txikia izan da, berez sosa hondirik ez zaigu kostatu. Kostatu zen nire ere Antsoainetik nator, Antsoain gozin egotzia naiz, eta Antsoainen ere oso garrantzitsua da, eta ekonomikoa berez ez da oso ederra, hobetu dugun arren, nahikotxo gainera, baina egia da hori, ez dugula dirutza jarri nahi momentu honetan, egin ditugun lanak udalen artean ordaindu ditugu, 7 udaloien artean, eta, ideia da berdin jarraitzea, eta egia da irekiko dugun eztabaida da behin proiektua onartua dagoenean zenolako ekimenak egingo ditugun, eta orduan bai beste kantitate batzuetan mugituko gara, baina hori eztabaida hori izango dugu hurrengo urtean. Osongi Aritz, zorionak egindako lan guztiagatik, Ezkaba parkea txukun eta garbi ikusi dezakegun, hemendik egia esan primeran ikusten da, beraz, mila esker eta ongi izan. Mila esker.